Eskerrik asko, Martin. Orain, Martin eta Joserrak maila utzi eta alderdien ordezkariak etorriko dira gora. Etortzen diren bitartean, zuzendu behar dut, Martin aurkeztea ahaztu zait, ez dago, bakarrik, Katalunian bizi da, ikusi duzuen bezala, eta Kataluniako Fundazio Katalanista y Demokraziaren bertan lana egiten du parte hartzearen arduradun modura, o formakuntza arduradun bezala, zuzenean, eta lehen bezala. Lehenengo txanda bat 10 minutukoa, intentatuko dugu txanda horren ondoren, beste bultatxo bat emateko aukera izatea, baina espaldi madago, ikusiko dugu, segun nolagoa zen, erabakiko du. Bakoitzak, 10 minutu, Rebeka. Nik uste nahiku, bertsolariak esaten duten bezala, nahiku oina jarri dizute, erantzuteko edo hitz egiteko. Venga. Zer ikasi dugun Eskoziako eta Kataluniako prozesuetatik, nik Eskoziatik esango nuke demokrazia. Demokraziaren naturaltasuna, normaltasuna eta demokraziaren praktika. Eta zer ikasi dugu Kataluniako prozesutik, gizartearen ekimena, gizartearen protagonismoa. Eta Euskal Herrian ze behar dugu, demokrazia sakondu eta protagonismo osoa gizarteari eman eta ekimena gizarteak hartu. Eta bi ideia horiek, bai Eskoziatik eta bai Kataluniatik ikasi duguna uztartuz, noski herri bakoitzak bere errealitatea dauka, bere ezaugarriak ditu eta Eskozian egindakoa ezin dugu mimetikoki praktikara eraman Euskal Herrian eta Kataluniakoa ere ez. Orduan, jakin behar dugu, nazioartean ikusita ze prozesu desberdinak bakoitza bere ezaugarriekin, bakoitzetik hoberena hartzen eta gure herriko realitatera egokitzen. Hemen, faktore desberdinak hasiko naiz mahai gainean jartzen. Alde batetik, saiatu behar gara protagonismo guztia gizarteari ematen. Eta alderdiak egin behar duguna da, gizarte ekimenari eta protagonismoari entzun egiteaz gain, kasu egin eta beraien eskaerak praktikara eraman. Hemen momentu honetan oso zaila da, alderdien artean adostasun bat bilatzea, erabakitze eskubidea praktikara eramateko. EAJaren jarrera ez dago garbi, eta hor ditugu alderdi ez abertzaleak zeintzuk ari diren eztabaida politikoa da, baina ari dira eztabaida juridikoan kokatzen. Zilegitasunaren inguruan eta legalitatearen inguruan. Baina hemen herritarren borondatea legalitatearen eta zilegitasunaren gainetik dago. Zilegitasuna herritarrek dauke, herritarren borondatea, eta hori izango da muga bakarra. Orduan, Euskal Herrian zeko hemen izaigu, indarra eta protagonismoa gizarteak hartzea, bultzada eta horren atzetik alderdiak joatea. Hori da hemen saiatu beharko ginakena egiten eta bultzatzen, eta hor daukagu gure esku. Bitarteko garrantzitsua eta funtseskoa izan beharko litzatekena Euskal Herrian. Hau da, erabakitze eskubidea printzipio demokratikoaren inguruan, ahalik eta indarmetaketa gehien handiena bilatzen. Adibidez, Katalunian independentziaren inguruan eginda auzia. Independentzia bai, independentzia ez, independentziarako arrazoiak. Euskal Herria, erabakitze eskubidea edo independentziaren inguruan kokatu behar dugu eztabaida. Nik esango nuke printzipioz, hor badago eztabaida bat, gero urrengo txandarako utziko nuke eta jendearen elkarrizketarako, baina erabakitze eskubidearen inguruko eztabaidan kokatuko nuke, oraindik ere hemen demokrazian sakondu beharra daukagulako, eta herritarrak eta guztien artean, ez bakarrik alderdiak edo erakundetan erabaki behar delako, baizik eta guztien artean erabaki behar delako, eta demokraziaren oinarrizko printzipio bat
delako. Nazioartean onartua dagoena, eta horrez dago estaturik erabakitze eskubidearen aurka egin dezakenik. Ez ere estatu espainiarrak. Beraz, erabakitze eskubidearen inguruan hor pedagogia egin behar dugu, sakondu behar dugu. Esaterako, PSE, Alderdi Popularra, eta saiatzen dira, ez hori abertzalen kontua da. Ez da abertzale eta ez abertzalen kontu bat. Hau da, demokratak garen guztion auzi bat, guztion artean erabakitzeko zer izan nahi dugun, zer nolako herria eraiki nahi dugun, eta ez bakarrik herri hori Euskal Herria eraikitzeko, baita ere egunerokoan nolako herria eraiki nahi dugun. Azkenean, egunero ari gara estatua eraikitzen. Egunerokotasunen hartzen dugun erabaki txikienarekin ere bai, ekonomian edo gizarte politiketan, hau da, dependentzia, interdependentzia, independentzia, erabakiak hartzen goazen denean, independenteagoak gara edo ez gara. Eta hor, bide bat egin dezakegu, gure bide propioa egin behar dezakegu. Ze ikusi dugu, Madriletik ez datorrela ezer, hor Kataluniak ere, bide bat ireki du, ez dago asko begiratu beharrik ikusteko egunero Madriletik zer datorkigun, hainbat legeetan, legeak azkenean pertsonen eskubideen kontrako legeak dira, beraz zilegitasunik gabeko legeak, eta inondik inora, estatu bat ez da demokrata legeak pertsonen eskubideen aurka kokatzen baldin badira, ez? Orduan, mila arrazoi dago, ez? Independentziarako, baina batez ere, herri bat, pertsonak, guztion eskubideak, azkenean hori da demokrazia. Egin behar duguna da, demokrazian sakondu eta horretarako gure bide propioa egin egunerokotasunetik, erabaki xumeenetatik. Baina zalantzari gabe Euskal Herriaren eraikuntzan, hor gizarteak hartu beharko du ekimena eta protagonismoa alderdiok eramateko herriaren gehiengoaren borondateak nahi duen tokira, behartuak izateko akordioak bilatzeko. Gero Euskal Herrian badugu beste konplexotasun bat, Kataluniak ere badauka, baina Katalunian hartu dut erabaki bat, lurraldetasunarena. Hemen alde batetik daukagu erkidegoa, bestetik Nafarroa eta iparraldea. Eta zer pentsatzen dugu horren inguruan. Gehiengo bat egonezkero erkidegoan erabakitze eskubidea praktikara eramateko itxaron behar dugu Nafarroan gehiengo bat izan arte, edo nola joan behar gara erritmoak, abiadurak hori bideratzen. Guk adibidez, hori ere eztabaidarako beste auzi polit bat eta sakona izan daiteke, guk garbi daukagu, eremu bakoitzak, erabakizparru bakoitzak, bere bide propioa egin behar duela, eta gero hiru bide horiek elkartu beharko direla, baina Nafarrek erabaki behar duten bezala, erkidegokoak ere erabaki beharko dutela, barruko, Euskal Herriko barruko eremuen arteko harremanak zeintzuk izan beharko diren, eta gero, guztion artean ere erabaki beharko dugu estatuarekin zer harreman nahiko ditugun. Baina zer gertatuko litzateke erkidegoan erabakiko bagenu abiatzea? Abiatu behar gara edo ez? Asimetrian, diakronismoan, ze iritzi daukagu? Guk adibidez, pentsatzen dugu, erkidegoan gehiengoak pentsatuko balute bagoaz, joan beharko ginakela. Ez genukela oztopatu behar eta aurrera egin beharko genukela, eta horrek ere sortuko lituzkela baldintza berriak Euskal Herriaren erekuntzarako eta Nafarroa eta iparraldea ere erakartzeko. Hor, formula desberdinak egon daitezke, eta hori da Euskal Herrian daukagun beste konplexutasun bat. Garbi daukagu beste faktore bat jarri nahiko nuke eztabaida honetan edo elkarrizketa honetan, nazioarteko estandarrak bete beharko genituzkela. Lortu behar dugu, batez ere, Espainiako estatuari eta Frantziako estatuari begira, nazioarteko herriekin elkarlana eta babesa. Hemen, elkarlanak eta babesak lagunduko duelako, eta lagunduko digulako ere gure herriaren erekuntzan. Eta hor,
historiak erakusten digu, ez? Nazio Batuak sortu zirenean, soilik zenbat 51 bat estatu ziren, eta gaur egun ja dagoeneko 193 estatu ditugu. Beraz, ikusten da, demokrazia oso dinamikoa dela, eta naiz eta nazioarteko estandar batzuk badauden estatu bat eraikitzerako orduan, bestelako formulak ere praktikara eramaten direnean, demokratikoki eramaten direnean, onartuak izaten direla nazioartetik. Normalean, 3 estandar erabiltzen dira nazioartean, prozesua negoziatua izatea, baina garbi dago, Espainiarekin ez dela posible inolako negoziaziorik, eta gu garbi daukagu Madrilari ere begira ez garela geratu behar. Baina hori ere nazioartean erakutsi behar dugu. Beste ezaugarri bat da galdera garbia izatea, ez? Eta horretan saiatzen dira prozesu guztiak, bai Eskozian, bai Katalunian, eta beste eremu batzuetan ere bai. Eta hirugarrena gehiengo argia izatea. Beraz, baditugu heldulekuak, baditugu 1000 adibide, adibidez, edo Kosovo, unilateralki aldarrikatu zuen bere independentzia. Montenegrok 3 ezaugarri hauek bete zituen, eta 3 ezaugarri hauek Europari galdetu zizkion. Zer ezaugarri bete behar ditugu gu independenteak izateko? Eta kasualitatez, ezaugarri hauek Kanadako auzitegi gorenak ipinitakoak izan ziren Quebeci. Beraz, nazioartean heldulekuak baditugu. Baina ezin gara egon kanpora begira, nazioartera begira, Espainiari begira. Guk gure bideari ekin behar diogu. Eta Euskal Herriak badauka Espainiako estatuak, Espainiako gobernuak, herriak, gizarteak igual ez daukan kultura hori, ez? Guk auzolanaren, herrigintzaren kultura badaukagu, ekimena badaukagu gizarte bezala. Instrumentu oso importantea, batzutan iruditzen zaigu agian, ez dala ezer, baina da daukagunik instrumentorik garrantzitsuena, funtseskoena eta giltza. Lortu dezakegulako alderdiak mugiaraztea. Eta lortu behar duguna da protagonismoa. Gizarteak alderdiak protagonismorik ez izatea eta alderdiak behartzea herritarren borondatearen menpe jartzera. Ikusten dudana da, gure iritzez behintzat, momentu honetan Euskal Herrian daukagun aukera ate nagusia edo aukera bakarrenetarikoa hori dela ikusita momentu honetan alderdien arteko akordioak erakunde barruetan dauden akordioetarako aukerak oso, nik esango nuke momentu honetan ezinezkoak direla. Pello. Arratsalde hon eta eskerrik asko gonbidapenagatik, nire gonbidatu izan naizelako, eta iaz etorri nintzen zure bezala, ikusle bezala, disfrutatzera eta tokatzait pringatzea, ezta? Beraz, galdera nik uste sakona dela, ezta? Zer ikasi dezakegu bi prozesu horietatik. Lehenik eta behin, esatea eta pixkat testuinguruan jartzea, Joserrek egin duen hausnarketa independentzia, interdependentziarena, eta nik uste egia da, helburua independentzia izan daitekela, baina prozesua agian subirautza prozesu bat gehiago da, edo eta askotan, edo iraganean erabilidana, baina hainbeste gaur egun ez dena erabiltzen da buru jabetzarena. Oda, erabakitza eskubidea esaten dugunean, aukera badaukagu gure buruaren jabe izateko aukera izango du, edo subiraua izateko, eta gero erabakiko dugu etorkizun horrek ze motatako independentzia edo interdependentzia izango duen. Baina nik uste hor dagoela erronka. Ni bai izan ditzan, zalantzarik gabe, Joserrak eta hemengo askok Eskoziari buruzko askoz ere ezagupen gehiago izango zuen ni baino, ni bai izan ditzan galdera izan zenean, erreferenduna izan zenean Edinburghen izan ditzan, eta egia da, bi aurreko astebete lehenago Bartzelonan izan ditzen diadan, eta astebete beranduago Edinburghen izan ditzen, eta txokantea da ze gizarte desberdinak diren bata eta bestea.
1.800.000 pertsona kalean ikusi Bartzelonan, eta aurreko astebetera 2.000 pertsona eskaz manifestazio, momentuan sortutako manifestazio batetan. Eta egia da, agian Katalunian papelak eta gizarte zibila jokatu duten rola bat izan dela, eta Eskozian beste bat izan dela, baina bai somatu nuena zen etzegoela bertan ni bentsat kalean, ez da horren beste ordezkari politikoek zesate duten, baizik eta kalean ze bizitzen den, etzegoela bertan inungo sospetxarik, ero inungo bildurrik alderdi politikoek hau manipulatzen zutenik, baizik eta alderdi egia da, SNP da, han indargilen daukana, baina beste eragile politiko batzuk, beste alderdi politiko batzuk ere baseuden prozesu horretan, eta basegoen kalean ere jendea prozesu horretan. Beraz, nik usteet hurbilago egiten zaigu, agian, Kataluniako eredua, eta parean daukagun arazoa berdina da, Espainia dituriko arazoa parean daukagu eta Eskoziak daukana beste bat da. Beraz, nik usteet, eta bueno, aurreatu du, komentatu du Rebekak ere, generosidadez, eskuzabaltasunez jokatzeko erabakia izan behar dugu betik. Askotan eskatzen zaio, eskuzabaltasuna eragile politikoi, eta nik uste dut alderdikerietatik jokatu behar duela, kanpo jokatu behar duela, baina nik uste dut gizarteak ere jakin behar duela, Martinek esan duen bezala, neurrira begiratzen. Eta batzuetan, eragile politikoi, alderdi politikoi eskatzen zaienean, ez da, arazo guztien konponbidea zuekin behar duzue, eta ez dutenean, edo ez daukagunean, arazo guztioiei erantzuteko gaitasunik, agian egunerokotasunak jaten gaitulako baita, generosiade horrekin, ikuspuntu luzera behirako ikuspuntu horrekin jokatzen jakin behar dugu. Eragile politikook, alderdi politikook, argi dagoelako, soilik alderdi politikoekin eta erakunde instituzioekin soilik ezin dena ditekela egin, eta hemen esperientzia badakagu, 10 bat urte pasatu dira, Ibarretxe prozesua ditutakoa, eta gero ikusi genuen nola bukatu zen, eta bukatu zen, eta batzuek bukatu genuen, pertsonalki jokatu genuelako oso sensazio tristearekin, baina argi zegoena zen prozesuarek ez zeukan aurrera egiteko aukerarik, ez zegoelako gizarte zibil antolatu bat atzean bultzatzen. Beraz, Euskal Herrian zerbait egiten nahi badugu, beharko dugu eragile politikoak, beharko dugu instituzioek, baina beharko dugu nahi eta nahi ez eragile sozialak baita. Hor dago gure esku dago bat, hor dago independentista sarea baita, baina beharko dugu agian Katalunian, udaberrian loreak bezalan, loratu diran eundaka eta eundaka eragile sozial desberdin. Ekonomista diala, industriala diala, farmaziautikoa diala, suhiltzailea diala, irten dira, beraiek uste dutelako aportazio bat egin dezaketela, eta nik usteet hori beharko dugula baita Euskal Herrian egitea. Zalantzarik gabe, subirautza, nik erlazionatzen du gehiago, erabakitzeko eskubidearekin, independentzia aukera bat izango da, baina subirautza prozesua ezin daiteke izan Abertzalea soilik. Eta ez da. Eskozian hori gaindituta daukate, eta Katalunian ere gaindituta daukate. Eskoziako emaitzak argi eta garbi adierazten dute, bertako emaitzak ez daude dela kutsu identitario baten, ez daude dela identitariorismo horrekin lotuta. Hau da, Eskozian beraien burua eskualde abertzaleenak esan dezakegu, eskualde abertzaleenetan eskoak irabazi du. Eta aldiz, laboristak izan diran eskualdeak, Glasgow inguru horretan, hor irabazi du baieskoak. Hau da, kutsu identitario hori galdu egin du, eta argi ikusi da, bai Katalunian eta bai Eskozian, independentzia autu bat dela, baina autu horrek balio behar duela hobe bizitzeko. Eta ez identitate batekin, ero identitaten beste baten kontra jokatzeko, hobe bizitzeko. Zailtasunak, gure herriak zailtasun batzu dauzka, Rebekak argi adierazi ditu batzuk, lurraldetasunaena, baina bakoitzak jatorri politikoa daukagu eta gure herriak jatorri politiko eta ibilbide politiko bat izan du. Nun erabili beharreko bide desberdinak
baloratu dira, ero alde batera bota dira. Eta esaten duena da, momentu honetan aprobetxatu behar ditugu dauzkagun bide guztiak. Hau da, erakundeak, Euskal Alkartasuna historikoki izan da alderdi instituzionalista bat. Erakundeak erabiliaz, politika egin duena. Eta beste alderdi batzuk egon dira, erakundei hainbeste garrantzi eman gabe, kalea erabili dutenak eta giza mugimenduak erabili dutenak. Momentu honetan Euskal Herriak ez dauka aukerarik bide bat, ero beste aukeratzeko. Denak, tresna guztiak, baliabide guztiak, bide guztiak erabili behar dira. Eta hau ikusten dugu. Legebiltzarrak gaudela, Rebeka eta Bio legebiltzarkideak gara, ikuste ditugu bertan ze jokamolde nola jokatzen den, eta nola, gauza batzuk oztopatu egiten diren. Eta zalantzarik gabe hori aurre egiteko kalea behar da. Eragile soziala behar dira. Baina gerola bere ikusten dugu, soilik kaleetatik, erakundeak erabili gabe, hortik ere ez dagoela aukerarik. Beraz, egia da, bakoitzak bere motxila daukala, bakoitzak bere jatorra daukala eta bere ibilbidea daukala, baina momentutan Euskal Herriak prozesu honetan aurrein behar badu, dauzkan ibilbide guztiak, dauzkan aukera guztiak aprobetxatu behar ditu. Eta errealitatena, askotan esan dugu, katalanak egingo lukete, guk daukagun, hemen daukagun, kontzertu ekonomikoa izan ez gero. Edo eta Eskozian, gauza bat argi dago, errealitatea ezberdina da, Eskoziako kasuan ez dago konfrontazio identitariorik, inork ez diela gukatzen nazio batienik, inork ez ukatzen bereik eskubide hori daukatenik, Katalunian Euskal Herrian bezala bai ukatzen da, baina Eskoziako kasuan, edo Kataluniako kasuan, baita, Espainia mailan da Britainia handiko mailan, ekonomikoki maila altuenetan daude. Hau da, egia da, eta hemen behin baino egiten esaten dio gure buruari, eske hemen jendea ondo bizi da. Hemen ez dago zailtasun ekonomikorik, edo ez dago beste toki batzuetan dago zailtasun ekonomikoa. Beraz, hemen jendea ez da guztiko. Eskozian, Britainia handiko mailatik gora dago. Eskozian bizi baldintzak hobeak dira. Eta hala ere, aurrerapausoa eman dute, lortu duten punturaino. Beraz, egia da, bakoitzak gure ezaugarri propioak dauzkagula, egia da, zailtasun desberdin batzuk izango ditugula, eta guk gure bide propioa egin beharko dugula, garrantzia handia ematen diot, Martine komentatu duen liburu zuriari, zeren ez da Kataluniarrena bakarrik, Eskoziarrena bada, Quebekoarrena ere bada, eta beraz, berak esan duen bezala, pauso bakoitza ongi definitu joan behar da, galdera guztiei erantzuna bilatu behar zaie, eta beraz, hori Euskal Herrian egin beharreko lan bat da. Nik hortxe utziko nuke, oraingoz, eta... Venga, zier. Bueno, nik labur botakot, ze azken finan behatzik larden gitxeago dire, gero afaritzera juro ongo zure, eta gainera, Rebekak eta Peio bota eurinen ostean, geuse gitziteko da gehituteko. Egi da, igual nik indarra jarriko neuke, igual prozesu soberanista edo honek dokon komponente sozialean. Hau da, bi lelogaz lotuko naz. Lelo bi erabili ziren, bata Eskoziako prozesuan, bestea Kataluniako prozesuan. Eskozian esaten zeurean, euskeraz botakot, Britainia handia aberatzentzako da Eskozia langileriarentzako izen daiteke. Hor daukan komponente sozialakin, eta hor ikusi genuen gero emaitzak nola emon ziren, Glasgowen nola botuek, baiezko boskak gora egin zuten, nabarmen, eta gero Katalunia erabili izana guk guztia nahi dugu eta guztia aldatzeko independentzia nahi dugu. Hau da, zertarako nahi dugu independentzia, zergaitik nahi dugu buru jabetza herri honetarako. Zer lortu nahi dugu buru jabetzarekin eta ondorioz, herri buru jabe bat izatearen ondorioz herri independiente bat izatearekin. Hor kokatuko nuke, ez dakit gero hartu emana izango dugun, baina hor kokatuko gure nuke nik behintzat nire interbentzioaren muina. Hori eta Katalunian nola prozesu guzti hau, lehen Peio eta Rebeka esan deurean moduen eta zuok esan duzuen moduen, betik hasi zala. Kalean, gizartean, hortik abiatu zala, eta ez
instituzioetatik edo herrietako, edo konkretuki herri horretako oligarkiak bultzatuta. Naiz eta gero, egia da gero, maila ezberdinetan hor posizionatu zirela, eta erantzun gizunez, bai enpresa munduan, bai beste maila batzutan ere, posizionamentu argi bat izan zuten. Baina abiatu hasi prozesua betik. Hortan oinarritzen badugu prozesua, hau da, betik hasi zala, eta gainera komponente sozial potente batekin, eta buru jabetza aipatzen zuten bakoitzean, eta independentzia aipatzen zuten bakoitzean, beti gauza argi batekin, hau da, honetarako eta besterako, gizartea eraldatzeko eta gizarte justuago bat eta solidarioago bat izateko erabiltzen bada, nik uste dut hor dagoela gakoa. Hor dago gakoa, azken finean, independentisten buru jabetza aldarrikatzen dutenen eta independentziaren prozesu independentista baten edo bozka ematerakoan baiezko botua jasotzerako esparrua irekin nahi baduzu, independentista kopura handitu eta zabaldu nahi baduzu, horrela dalako modue buru jabetza hobeto ulertzeko. Eta lehen liburu zuria aipatu da. Horrela, azaltzen duzulako zertarako gure duzun buru jabetza eta zertarako gure duzun independentzia. Askotan ateratzen da, beste hitzaldi batzutan gauzenean eta hor badagola, lehenko dien ezkerrako Ana Simokera aipatu zauan, eta berton jaio ez direnak nola ulertzen dute prozesu hau, nola hurbildu daitezke guk proposatzen duguna, horrela. Azalduz, independentzia, pentsioak eta horrela ordaintzeko. Buru jabetza, beste herrialde batzuekin, beste klabe batzuetan ulertzeko, beste harreman batzuk izateko, munduko beste herrialde batzuekin eta eredu sozioekonomiko konkretu bat daukaten beste herrialde batzuekin, beste harreman bat izateko. Eta zertarako hori, ja bukatzeko, ez dela hemen guzatuingo gara, eta horre kupeko David Fernandezek elkarrizketa batean, berrian esan zauen, titular hori izan, ez? Nik ez du nahi kaiola batetik beste batera salto egin. Nik ez du nahi Espainiar estatu kapitalista batetik Katalunia kapitalista batetara salto egin, bestela kaiola baten barruan nago naiz. Igual, bai, bandera aldatuko dut. Baina eredu sozioekonomikoa gizartearen arazoak gehien batean mantendu egingo dira. Desjabetzak egongo dira. Paroa edo langabezia egongo da, azken finean logika kapitalista batzutan oinarrituko dalako sortuko dugun estatu berria. Orduan, nik uste dut, eta honekin lehen esan dudana lotute, hortan oinarritu beharko genukeela diskurtso hau, buru jabetzaren aldarrikapen hau, Eskozian gehien bat egin zuten bezala, ez guztiek, baina bai egin batean, Katalunian beste batzuek ere, eta orokorren ere egin zuten bezala, eta azken finean, buru jabetza era zabalean ulertuteko eta horrela ondo ulertuteko eraikuntza nazionala, eraikuntza sozialarekin bat egin daudazela eta eskutik doazela edo bestera hankamotz doazela, bata bestea eta beste, bat edo bestea. Eta hemen etxikot. Arratzalde hon bat, nik txanda izteko hitza hartu behar dut, eta baimen emango diazue azkena naizen arren gogora ekartzeko hain justu Alkartasuna Fundazioak eztabaida hau eta ekitaldia antolatu duenean berak ere gogoan zeukan Sabin Intxaurraga, hain zuzen bihar izango dira 4 urte Sabin Intxaurraga launa eta lankidea zentzu askotan hil zela, eta nahi nuen gogora ekarri, bestea beste, lehen Luisek aipatu du pertsona pragmatikoa zela, nik uste dut Sabinek eukizuela pragmatismo mota berezi bat, eta da printzipioak praktika eramateko aleginean. Horretan zen pragmatikoa. Nik uste dut Sabin Intxaurraga printzipio sendotako gizona zela, hola ezagutu nuenik. Hemen bertan gogoratzen naiz eztabaida sutsu bat eta bero-bero bat eduki genuela biok garai batean, eta gerora nik ezagutu nuen hain justu batetik herri honetan diren familia abertzalen arteko lankidetza eta elkartasuna lortzeko aleginean, eta alegin horre bere fruituak eman ditu, eta hemen mai hau horren adibide da, nik uste dut, neurri batean, eta gerora, hor ikusten duzu eredu batean, herritar mugimendua aktibatzeko alegin bizi batean, eta alegin arriskutsu batean ere bai.
bera hil baino 3 hilabete lehenago, ikusten duzuen irudi horretan, garai hartan herritarren eskubideak eta eskubide kolektiba defendatzeko mobilizazioak antolatu genituen Bilbon, debekatuak izan ziren, kafe antzokian egin genuen, gogoratzen ez oso ondo, asanblada bat, eta asanblada horrek nahi zuen herri mugimenduak aktibatu, gizabanakoen eta pertsonen eta herrien eskubide individual da kolektiboen aldeko mugimendu bat. Handik 3 hilabetetara zoritxarrez hil zen, Sabin, baina bere emaitza hemen dago neurri handi batean, gero jakin dut bere anaia Koldo ere hil egin dela, eta bioi gure oroimena eta eskerrona gaur horregatik pragmatiko zirelako. Pertsona pragmatikoen klase hori txalotu behar delako, ez da printzipioa praktikara eramaten bizitza guztia ematen dutenak, nik uste hori dela txalogarria. Gai hau oso konplexua da egia esateko, da guri eskatu zaigu, Eskoziatik eta Kataluniatik ekartzea honetarako baliagarri izan daitezken, hain justu ere, printzipio demokratikoa praktikara eramateko zer izan daiteken baliagarri. Ez da gai erreza, eta are gutxiago 10 minututan azaltzeko, hemen islari diferenteak hitz egin dugu, eta zorionez, gauza askotan bat gatoz, baina nik labur bai neure sintesia ahalik eta zehatzen emaniko nuke. Batetik nazioarteko arauetan badago eskubide hori, herrien eskubidea da, eta horretaz eztabaidarik ja ez genuke nolabait esan onartu beharko, hori finkatua dago. Herri guztiok, Eskozia, Katalunia edo Euskal Herria eskubide hori daukagula, baina nik uste eztabaidatetik kanpo utzi behar den puntua dela. Ez da beste kontua da praktikan, ez da? Praktikan, lehen Rebekak ondo esan duen bezala, Nazio Batuen erakundea 51 estaturekin hasi zen, da gaur egun 193 dira, eta prozesu hori erabat irekia dago. Beraz, eskubidea eta aukera daukagu euskaldunok ere hor geure tokia lortzeko estatu independente bezala. Beste kontu bada, zailtasuna daude, ikusten dugu Palestina eta Sahararen kasuan gauza naiz eta eskubidea hor egon eta nazioarteak onartu ez dela beti erraza izaten, noski, baina Europan ere ikusten dugu prozesu hori irekita dagola. Hainbat gara herriak eta askoz gutxiago dira estatu independenteak. Eta estatuen barruan menpe harrapaturik eta zapaldurik gauden herriak eta zatikaturik gauden herriak askotxo gara, da Euskal Herria da horren adibidea, ez da? Eskoziak zer ekarri digu? Hori labur esango dut, ze lehenago ere garatu izan dela. Nik uste dut bi ideia nagusi, batetik legitimotasuna, hau da, Eskoziak agertu du ez bakarrik koloniatan, Europar Batasun barruan legitimoa dela eta erabat posiblea dela gainera, independentzi prozesua garatzea modu demokratikoan. Legitimotasuna ekarri dio, eta gero legeztasuna ere bai. Legezko bihurtu dute, lehen Jose Ramonek hasieran esan duen bezala, akordioen bitartez. Beraz, Europar Batasunean modu perfekto batean, posiblea da, halako prozesu bat, modu demokratikoan gauzatzea, eta emaitza gero errespetatzea, hau dala edo bestea dala, ez da? Beraz, hori da nik ustez labur da sintesian esan da Eskoziaren ekarpena maila horretan guretzako. Da Kataluniak zer? Kataluniakoa askoz komplexuagoa da, biztan da herri desberdinak garela, eta hori Martinek ere ondo, Martinek handaukan esperientziatik, asko, irakaspen asko ekar dezake noski eta argiak eman ditu batzuk, 10 edo 11 zenbatu ditut. Uste dute oso zehatzak izan direla eta interesgarriak, baina nik esango nuke Kataluniatik oso diferenteak izan da ere guk badugula zer ikasi edo zer ikusi hobe esan da, ezta? Eta hain justu, guretzako interesgarria da Kataluniak Eskoziarekin daukan desberdintasuna handiena edo printzipala, eta da aurrean edo gainean hobe esan da daukan estatuaren jarrera, ez da, erabat diferentea. Britania Handiak edo Londreseko gobernuak bide eman zion Eskoziari, eta aldiz Kataluniak gu daukagun arazo bertsua. Estatu Espainiarrean, zati batean behintzat, Estatu Espainiarrean egon, horien menpe egon, Estatu Espainiarren jarrera badakigu zein den. Baina, klaro, hor gelditu gabe, zeren hori konstatazio hutsa da, guretzat garrantzitsua da zer egin duen Kataluniak horren ondoren. 2010-etik ona zer egin du, nola garatu du Kataluniak bere burujabetza prozesua, nola ari da garatzen Estatu Espainiarra erabat kontra izan da.
eta ikusiko dugu nola maituko duen, baina bidean badoa behintzat, da bide honetik doa indartsu ari da, ezta? Orduan, nik uste dut hor dagola guretzat interesgarria den puntu bat. Posiblea dela, estatuak kontrakotasun aktibo bat agertuta ere, kasu honetan gertatzen den moduan, prozesu hori garatzea. Da horretarako baldintzak hori bai da importantea. Baldintzak dira, ez horren beste behar bada alderdi politikoak, ez horren beste instituzioak behar bada, baldintza nagusi edo printzipala izan daiteke herri mugimendua edo mugimendu soziala deitzen dena ere. Hau da, herritarrak beraiek indartzea, boterea hartzea, apoderamiento konzeptua erabiltzen da, euskaraz ahaldundu esaten da, azken aldian, konzeptu polita da, hori da, injustu, herritarrak ahaldundu egitea, herritarrak antolatzea, eta herritarrak indar politiko bihurtzea. Nik uste dut hortik zerikasi handia daukagula, eta gero alde neurrian herritarrek markatzea alderdiei eta instituzioi ere nolabait esan, egin beharreko bidea, neurri handi batean. Hau da, herritarrek beraiek markatu alizatea alderdien da instituzioen bete beharrak, ezta? Nik uste horrek zer esan handi ematen dut, eztabaidarako hor usten dut, baina uste dut zinez, hortik guk asko ikasteko daukagula Kataluniatik eta gurera aplikatzeko, ezta? Euskal Herrian ere, eta ja pasatzen nahi zuzenean Euskal Herrira, nik uste dut, erabakitzeko eskubide hori badugula legitimoa dela argi dago, gauza daitekela Europar Batasunean ere bai, baina, praktikara eramatea da kontua, hau da, eskubide izatetik gauzatzera, ez da, legitimaziotik gauzatzera doan bide hori egin behar dugu guk ere, eta nik uste dut, alde horretatik oso garrantzitsua dela Kataluniak irakasten diguna, ez da, hemen aplikatzeko. Nazioartean hor dago, Europar Batasuneko erakundeetan bidea zabali dago, orain gutxi egon dira jardunaldi batzuk Donostian, unibertsitate diferentetako eta eusko ikaskuntzako antolaketaren pean, eta hor entzun izan dugu, behin da berriro, eta gainera Europar Batasunarekin lotura handia duten adituen aldetik, ez digutela bidea erraztuko, baina gu geuk egiten badugu, bai Kataluniak eta bai Euskal Herriak, praktikan Europar Batasuneko erakundeak ere pragmatikoak izaten direla, eta bide hori egingo dela, ez da, guretzako ere. Prozesu eratzaile demokratiko antolatzea dago. Baina konkretuan antolatu behar da, eta nik hemen ipini nahiko nituzke puntu batzuk seguruen eztabaidarako izango direnak. Nik hemen usten ditut, orain denpora handirik gabe garatzeko, baina gero eztabaidan behar bada hartu beharko ditugu, edo behintzat gure gogoetatarako kontuan hartu beharko ditugu. Esango nuke teorian bidea nahiko diseinatua dagola, mesede hori egin digute Eskoziak eta Kataluniak, guk ere bide bate ibili dugu, baina hemen kontuz ibili behar dugu gero bide hori konkretura praktikara eramaterakoan. Hemen daukagu gure eskudagoren esperientzia, nik uste dut benetan esperientzia aberasgarria dela, baina oraindik hasi baino egin ez den bidea da, nik uste dut bide hori indartzea dela gure lehenengo egin beharra guztiona, eta neurri handi batean herri mugimenduari alderdien gainetik eta instituzioen gainetik inkluso toki bat ematea lan horretan, baina nik uste ebitatu behar dugula simplifikazio bat, ezta? Lehenengo krisia ditzen den hori askotan murrizten dugu krisi ekonomikora edo krisi finantzierora edo batzutan estatu ereduaren krisira, ezta? Krisiaren dimensio askoz ere sakonagoa eta handiagoa da, nik uste dut. Benetan eredu oso baten krisiaren aurrean gaude. Eredu neoliberala deitzen dena, nahi duzuen bezala deitu, baina Europar Batasunaren eredua ere krisi sakonean dago. Estatu ereduak ere krisian dauden bezala, Estatu Espainiarren kasuan zer esanik ez. Eta noski, krisi horren aurrean ematen diren matxinadak asko dira, ez da bakarrik Katalunia, ez da bakarrik Eskozia, nik uste simplifikazio horiek peligrosoa direla, horiek dira, baina baita ere, esate baterako Estatu Espainiarrean 15M famatua edo 15 Maio famatua, eta horren ondorenak ez da, horti sortu diren mugimendu sozial, da inkluso politikoak, Podemos hor daukagu buruan guztiok, ez da? Edo eta Euskal Herrian bertan emandako matxinada lokalak, baina matxinada zentzua daukatenak, ez da? Batzutan matxinada demokratikoa dira, Igeldoren kasua edo Etxarri Aranaz, Usansolo, Ipar Euskal Herrian gertatuak, Nafarroan, Bartzinaren kontrako edo gobernuaren kontrako mugimendua, Gutun soziala,
arrazakeriaren aurkako mugimenduak edo emakumeen baldintzei buruzko edo kontrako matxinadak edota hipotekenak. Guzti horiek nik uste agendan sartu behar ditugula eta geure gogoetatan ere bai, Eta guzti horietatik aztertu behar dugula nola egin aurre alako prozesu bati. Eta erabakitzeko eskubidea esaten dugunean zertaz ari garen, benetan. Eta gero noski dago, zehatzago esan da, Estatu Espainiarrak bai agertzen duen eredu baten agortzea, transizio eredua deitu denaren agortzea, transizio eredua krisi sakonean dago, baina eredu hori berritu ere egin dezakete. Esan edut, estatuak alegin guztiak egingo ditu, eta horretan aliatuak ere aurkituko ditu, zuzenean edo zeharka aliatuak aurkituko ditu eredu hori sakon aldatu gabe berritzeko, eta hori ere kontuan hartu behar dugun zerbait da, Eta amaitzeko momentuz, eztabaidarako planteatutako puntu hauetan, nik esango nuke une honetan herritar mugimenduak Euskal Herrian dauzkagun kezkak edo eztabaidaguneak 3 puntutan defini daitezkela eta modu batean edo bestean batzuk atera dira. Lehenengo traba, planteatzen zaigu lehenengo traba eta lehenengo kezka eta konpondu beharreko lotura da hain justu Estatu Espainiarretik zer eskainiko zaigun. Ze eskaintza zer aldaketa eredu edo proposamen etor daiteken. Honi neurri batean Martinek lehen oso ondo modu interesgarrian erantzun dio Kataluniaren kasuan. Esanez Kataluniak 2010-etik ona galdera honia erantzuna eman diola, erabatekoa. Nik uste dut merezi duela horrek apurua gehiago sakontzea, baina egia da Katalunian herritar mugimenduak eta bertako alderdi une honetan behintzat indartsuenak diren alderdiak eta prozesua hor aurrera daramatenek erantzun dute erabakia Katalunian izango da eta ezin dugu Espainiar Estatuaren eskaintzen menpe egon. Baina nik badaezpada diot Euskal Herrian egoera ez da hori. Euskal Herrian oraindik ere indar politikoen artean, destituzioen artean, galdera honi modu diferentean erantzuten zaio. Orduan, interesgarria da gogoeta hau egitea. Hau da, Euskaldunok egon behar dugu Estatu Espainiarretik egin daitezkeen eskaintza berrien zai? Ze eskaintza ahalmen ikusten diogu estatu horri? Edo aldiz, baldintza eta ezinbesteko baldintza da oinarrizko marra gorri bezala aldarrikatzea geu buru jabe, geuk erabaki behar dugu eta geure erabakitik sortuko dira dependentzia, independentzia, interdependentzia aukera guzti horiek. Nik uste lehenengo gogoeta gunea hori dela, eta behar bada herri mugimenduak erantzun beharko du, hemen ere, alderdien artean nik ez dut argi ikusten erantzun bat behintzat horren inguruan. Bigarrena da, eredu sozialaren ingurukoa. Nik uste dut behintzat, une honetan, 21. mendean, bizigaren munduan, ez dela posible, harremanak aldatzea, eredu soziala aldatu gabe. Hemen eredu soziala sakon berritu beharra dago. Eta eredu soziala berritzeko akordio transversalak nik uste dut posibleak direla. Benetan sakontzen badugu konkretuan. Nik uste dut, gazteria iaia blokean, etorkizunetik baztertzen duen gizarte eredu bat, bai lan produktibotik, bai etxe bizitzatik, bai integrazio sozialetik baztertzen duen eredu bat, edota mundua bera, arrisku ekologiko larrian jartzen duena, edo biztanlegoaren erdia emakumeak modu hain baldarrean baztertzen dituen eredu bat, bai amaitzen dut, ez dela onuragarria inongo alderdi aukeratik ikusita ere. Beraz, bigarren muina hori da, eta amaitzen dut, Luisegia markatu didalako ordua da, politika egiteko moduak aldatu behar dira. Nik uste dut hor ere, gure ereduak, eta autokritikoa da, erreflexioa nik uste agortuta daudela. Nik uste dut hemen, alderdietatik egiten den politika, askotan goiti bera egiten den politika, eta alderdi guztiei buruz ari naiz, nik uste politika modu hori aldatu egin behar dela, tokia eman behar zaiola jendarteari, da jendarteak
ez bakarrik konsignak ezagutu edo posizioak ezagutu, erabakiak hartzeko ahalmena behar duela. Da horretarako posible egin behar dugu, neurri handi batean alderdiak atzera pausu bat edo bi eman behar dugu, eta nik uste gizarte eredu eta jendarte eredu berriak egin behar dira, benetan jenteak politikan ez bakarrik ezagutzeko ze proposatzen den, baita ere erabakitzeko zer egin behar den. Da momentuz horrekin amaitzen dut, eskerrik asko.